Vale, ba, ni Mikel naiz, eta... Ni Sebas, eta... Kristo zinta zigilua... Gea, eta aritz ere hor dagona. Ba, elburua pixka eta hasieran dokumentala izan zen. Izan zen ba, gure lagunen edo gu sortuta egon ginen proiektu musikal batzuk, ba, utzi zituzen grabaketa batzuk inda, baino editatu betzianak, eta orduan momentu batean ba, okurritu zitzaigun, ba, oiek erreskatatzia eta edizio fisiko txukun eta txiki bat itia, ba, ba, polita litzakela. Eta juntatu ginean, ba, pixat helburu horrekin, 50 aletako zinta edizioak itia. Eta gero pixkat, ba, gure taldeen eta proiektuen beharren arabera, ba, pixkat gure lana edo egin beharra baita ere aldatzen junda. Eta hoain, ba, beste igual beste motatako proiektuak edo egin ditugu, ba, igual viniloan edizioak edo beste, ba, beste mota bat edukoak. Ba, bueno, hori, nolakean, musikari amaterrak eta, bueno, ba, hori, kolektibo aktiboak eranez, ba, berra, azkenean, gure taldeek eta gure ba, sortzen dituzten beharrak ba, ekoizten ditu, adibidez, bai, kartelak edo viniloan edizioa, osea, nahiz eta hasieran ezen pixkat gure ekintza zen dokumentala, pixkat hori geratu da horratzean, eta orain gaude ba, ditugun beharrak betetzeko, ezakin nola esan. Plataforma bezala, ez? Bai, osea, azkenean firmatxo bat egiten dugun guztia, osea, gure eskutatik ateratzen dena, da arama kriston zintak firmatxoa. Eta hori izan daiteke, ba, izan daiteke urrengoa zinta bat, komiki bat, izan daiteke edo zer gauza. Kontzertu bat edo? Bai, kontzertu jaialdi bat, baina beti dana hori bere kutsu berdinarekin. Baina pixkat, nik uste pixkat intuitiboak diala, ez? Azkenean beharran arabera edo suertatzen dianak, normalean jendeak musika egiten duenean, musika egiteko elkartzen da, eta gero ba, proiektuak aurrea junala, ba, igual grabazioak egiteko aukera sortatzen da, grabazioiek ere ba, modu txukune polit batean editatzeko gogoa ere sortzen da, edo kontzertu bat ematen duzunean, ba, hori iragartzeko kartel bat egiteko aukera, edo bideoklip bat, edo lako, pixa sorkuntza behar duten beharrak edo sortzen dira, eta momentu hortan ba, sartzen da autoedizioa, ez? Naturala da, ba, naturala da. Osea, azkenean hori, bai, musika, zaki no esan, hobi bezala egiten bai, osea, merkatuaren kanpo dagoen mugimendu artistiko orotan dago autoedizioa naturalki, zeren azkenean da nik egiten dut nahi dudalako, ezakat ez dut dirua bilatzen, ezakat bezerorik, ezakat beraz autoedizioa naturala, agian bai zuk egin dana edo bai zu, beste lagun batek pixka zatitu banandu, agian batek bideoa editatzen du, besteak artea egiten du, besteak diseinua, besteak grabaketa, baina azkenean naturala da.